Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Kaixo, gaur burbuilaz eta lore koloretsuz hitz egin behar dugu eta ez gara hoi baino hipiago esnatu, ustez? Ez dakizu nagore? Ez normal, ez? Marihuana ez da horrendi legeztatu Euskal Herrian, ez da hortik. Eta ez, hau ondo azaltzeko aurrena laranja mekaniko talde gomengarria sortu zuen herrialdera jo behar dugu, ze burbuilaz ari ganen, ulertzeko. Bai, hori da. Ez gera errealitatik alde egiteko burbulezari, beste burbuila mota batetaz ari gara. Gira eta bira burbuila handi baten barruan, kanpoan bizi albokoak niri begira, oiuka orduri baina ez naute entzuten, ta nire haien solasak ez zaizkit inola heltzen, ez dakit nola aurkeztu mundura. Nahi dut kanpokoekin bizi abentura, baina zaila da baitaukat inguruan gogorregia den ultra egitura. Denen artean bakarrik bila eta bila kanpoan dagoen tistira, burbuia putanen pareta, apur dadila norbait badator nire gana, eta begiak sutan dituela geratu da niri begira, horrek emango dit falta zaidan indarra, gure eskuak biltzea da nire desira. Burbulez hitzein da, zuk esan duen bezala, herberetara jo behar dugu, burbuila ekonomiko ez hitzein gudurako, edo finantza burbulez, edo burbuila espekulatibo ez. Bueno. Eta ofizialki behintzat edo askoren ustez historiako lehen burbuila espekulatiboa gertatu zen, herberetan, 1626 eta 1627 urte inguruetan, bai, esan berago herberak aitzindari izan zirela finantza kontuetan, ez? Urte batzu lehenago, 1602an Amsterdameko burtsa sortu zen, ekialdeko indietako konpainia holandarraren eskutik, eta ofizialki hori ez da lehenengo burtsa. Burtsa berez, desente lehenago sortu zen, 1860an, Amberesko, ez, Belgikako irikoa izan zen, lehen burtsa. 50 urte, Bai, baina berez ezaugarriei, ez, erreparatuta, benetako burtsa Amsterdamekoa izan zelako aktibo finantziaroekin negoziatzen lehena. Gaur egun ezagutzen dugunetik gertuago litekena. Bai. Eta herrialde hortan ere, herberetan izan zen historiako lehen porrot finantzarioa. Saldoaz eskutik. Hori da, seguraski, bai. Eta burbuila lertu zenean gertatu zen hori. Eta porrotaren horren jatorrian, ez zeuden higiezinak, ez? Oso, ez, burbuilekin oso lotuta daudenak, edo lehen gai, ez, oinarrizkoren bat, edo ez, zantzekorik. Burbuila horren oinarrian, eta krisiaren oinarrian, tulipanak, zeuden. Veo que tus pupilas me han invitado, no sé si seguir preguntando, es tu silencio ahora ya nuestro espacio, y dime si debo suplicar, porque se pueden marchitar lo que te venía a entregar, tulipanes. Tulipan. Ze hitz ona ez izen baterako. Ze zaten tulipan? Bai. Margarina edo mantikilea, bai, gurin marka bat ere bazan, ez? Bai. Eta xaboia ere, burbuilekin zerikusia dauka, tulipan negro. Bai? Bai. Hori mantekilena, bai, baina
beste hori, ez? Eta gero argiak estaltzeko gauza hori, ere? Hori tulipa da. Bai, Enea falta zaio, bai. Bueno, kontua da, aipatu dugun urte horietan, 17. mendearen lehen erdian, tuliparen eskaera, gezurra baldin badiri ere, oso handia zen Herbeheretan, otomandar imperiotik ekartzen zituzten, eta Herbeheretako nobleziak eta burgesiak eskaera hori asko puztu zuen. Oso produktu desiratua zen. Zertako, dekoratzeko... Luxuzko produktua. Bai, ni zu baino gehiago naizela, loreen bidez ere adirazteko. Bai. Baina hori, esan bezala oso produktu ez, desiratua zen, eskaera oso ondia zen, baina oraindik ez zen Holandan, ez, Herbeheretan hobeto esan da, eskaera asetzeko, ez, moduko kopuruan lan zen. Eta eskaera gora egitean, importazioek ere gora egin zuten, eta beraz, prezioek ere bai, eta gero bateko txiera etorri zen, eta azkenean horrek egin zuena zen, omen zuena zen herrialde osoko ekonomia kolapsatu. Bai, ezagun egiten zigu. Tulipan aldatuta etxe bizitza jarri, horrela adreilua. Baina bada historialari bat, ikerlari bat, Angot izenekoa, tulipmania izenburuko liburua idatzi zuena, ez, gai hau aztertuz, eta esan zuen, hori ez, etzela asko krisi hau, tulipanek eragindakoa, uste baino apalagoa izan zela, eta tulipanek uste baino garrantzi txikiagoa izan zutela, ez, zeukatela Holandar ekonomian, eta tulipanen presioen jaitsierako horrek ez zuela ekarri benetan porrot orokor hori, ez. Nolgan zergatik dira, tulipana garrantzitsuak? Kontu honetan. Bai, Goldgarren esanetan, konfiantza krisia eragin zutelako. Holandar kapitalismoan, bai. Hau da, tulipanekin egindako operazio asko, gaur egun etorkizunerako kontratu moduan ezagutzen ditugunak ziren, edo antzekoak, ez? Hau da, inbertitzaileek produktu jakina erosteko konpromiso hartzen zuten, gero produktu hori eskuragarri izatean, ez? Tulipanen prezioak ikaragarri igo zirenean, ondorioz, gehienek erabaki zuten konpromisori haustea. Bai. Orduan horrek egin zuena zen rollo txarra. Hori da. Eta harreman ekonomikoak goiti bera aldatu zituen, ez? Parten arteko konfiantza hutsean oinarritzen ziren ordu arte, ez? Konpromiso horiek, eta horrek ja ez zuten balioa galdu zuten, eta hori, eta konpromiso objektiboagoak, materialagoak bilatzen hasi ziren. Elizatik eskontzea eta bezala, ez? Hori da, bai. Eta azkenean hori da, ez? Pixka bat kapitalismoaren moduak hori aldatzen eta moldatzen juntziren horri esker. Edo horren erruz, edo... Orduan badakigu gizakion arteko mesfidantza kasik endemikoa, erru guztia tulipanei bota aldiagula. Hala zeago bizi. Ez dakit. Beste ondori bat ere izan zuen, eta da Herbeheretako paisaia aldatu. Claro, otomandar imperiotika ekarri beharrean, bertan lantzen hasi ziren. Gaur arte. Eta gaur ez dakit, bueno, ja berandu, bai, ja ekaina berandu. Baina udaberria joan ezkero, tuliparen krisiaren ondorioak oso ikurgarriak. Gozatuko ditugu. Bai. Baina, esan dugu hasieran, lehenengo burbuila, ez, espekulatibotzat jotzen dela, esan diteke igual, lehenengo burbuila modernoa, kapitalista, ez, gaur egungo burbulen ezaugarri osatzekoa dituenak, baino ez da lehenengo burbuila. Asko ze burbuila zarragoak ere badaude. A ver, Mesopotamia, Egipto edo Roma? Roma, bueno. Bai. Antzinaro klasikora joko dugu, eta hortarako burbuilen klasiko batekin egingo dugu, ez? Zein da burbuila ezagunena? Gaseosa? Ez. Zena, burbuilak eragiten diun elementu ezagunena. Gaseosa. Gure txia. Hoi da, etxe bizitza. Father wears his Sunday best. Mother's tired, she needs a rest. The kids are playing up downstairs. Sister's sighing in her sleep.
brother's got a date to keep, he can't hang around. Our house in the middle of our street. Our house in the middle of our house, it has a crowd. There's always something happening and it's usually quite loud. Our mum, she's so house proud. Zuko de testo inguruan jartzeko utziazu aipu garaikide bat, iruditzen ziren aspaldintzen duen esalderik onenetakoa dena, Jose Luis Ábalos, fitxatu da kasuen, Koldon Lafar, makarrarekin izan dago kontu junetan defenestratutako ministro ustez sozialistak esan dakoa. Etxe bizitza eskubidea da, baina baita merkatuko salgai bat ere. Hori, nik horrekin kamiseta bat egingo nuke. Eta uste dute, Erroma klasikoarekin ere lotu daitekela. Hori da, bai, bete-betean. Egia da, Erromatar imperioan egon zela gaina hasieran, kraka handi bat. 29koa, ez? Da oso ezaguna, 33koa. Bueno. 33koa gaina aurretik, eta 29koa da 1929koa. Hau da, 33koa, besterik gabe. Bai, Kristo ondorengo 33 garrana, beraz Kristo hiltzan urtean izan beharko luke. 33 urterekin nomantzelako. Ia horrekin lotuta dagoen. Ez dut uste. Uste inork etzila kasurik egin dela krisian zeuden. Krisi mobilean sartuta. Ez dekan jarritzaile asko ere orduan. 33 garren urtean Tiberio zen emperadore, baina berez egoerak aurreko agintaldian, Augustoren agintaldian izan zuen jatorria. Bai, beti da horrela. Eta gero, 14. urtetik aurrera, Tiberio, bere semeordeak boterea lortu zuenean, Tiberio saiatu zen arazoa konpontzen, hainbat neurri hartu zituen, inbertsio publikoa jaitsi, zergak ere bai, baina ez zuen lortu eta azkenean 33an krisiak eztanda egin zuen, edo burbuilak eztanda egin zuen. Garai hortan Erroman 1,5 milioi biztanle pilatzen ziren, hori kopuru izugarria da, kontutan hartuta 18. mendera arte hiriak berriro zituela hainbeste biztanle izango. Eta, hori, esan bezala, pilatu egiten ziren, literalki, orduan sortu ziren insula izeneko etxe horratz modukoak. Etxe bizitzan merkeak, oso pobreak, oso baldintza... Altua, goraka. Goraka, bai. Gaina, irakurri dut, uste da, Augusto bera, izan zela neurria, altuera, mugatu zuena 20 metrora. Bai, 20 metro asko da. Gainera, egurrezko egitura zituzten, eta sutea entzat. Igo gaioekin, noski? Bai. Terraza eta piztina. Bai, gerritik azpira dazkazun bi igogailu analogiko. No. Bai, suteak sortzeko eta zabatzeko oso arriskutsua ziren, eta horren mugatzen zuten, baina pixka bat horrek erakusten du zintzen errealitatea, ez? Biztanleria kopuru handia, etxe bizitza eskaera izugarri, ez? Igotzea, eta eskaera hortaz baliatu ziren merkatariak, eta... sorpresa. Haiei estuklurutako politikariak, batzutan berdinak ziren, ez? Espekulazioaren eta ustelkeriaren bidez aberasteko. Hori ere ez da bat ere berria. Egoera hortan, erromatar hiritar gehienak erabat zorpetuta zeuden. Hori ere ez da berria. Bai. Eta mailego emaileek, esan bezala, politikari, merkatari, azkenean aberatsek, interes izugarriak kobratzen zituzten. Neguritik? Ez, bueno, anere hongo zen seguro, hauzo neguritikoa. Bai, neguri gaina goian dago, ez? Bueno. Erromako 8. muinoa, izan daiteke. Muinoa, bai. Hortik. Kontua da, momentu batean, mailegutzaileek, bankariek, bankuek, maileguak exekutatu nahi zituzten, eta ez zuten lortu. Orduan sistema gainbera etorri zen, eta hori aurre egiteko, hiritarrek zer egin zuten, behintzat ondasun higiezinak baldin bazituzten, horiek saltzen hasi. Horze erratzen da orduan, prezioak, bapatean, puztutako prezioiek beha jotzen dutela, eta burbuila lertu egiten dela. Nola saiatu zen Tiberio hori konpontzen?
bera, enperadorea, banku zentrala bailitzan, interesigabeko maileguak eskaintzen hasi zen. Ondo. Bitu bera. Eta gainera hiritarra beratzenen edo mailegotzaileen, merkatarien batzuen behintzat ondasunak espropiatzen hasi zen. Jo, Bai, gaina oso metodo ez dakit, no esan. Zuzena? Bai, traizioa edo beste hitzakiren bat jartze zuen. Eta, metodo sionista. Hori da, bai. Jun etxetik, bana ni. Bai. Eta orduan horrela dirua sistemari injektatzeaz gain, lortzen zuena zen aurkari politikoren bat ere uxatzea. Bide batez. Hori da. Meire ondo. Bueno, orain hau gehiago estilatzen dago egun abuso osoak espropiatzea, ez? Turistei pintxoak eta gastrotekak eskaintzeko. Bueno, behintzat honek. Eta behintzat aberatzen nahi, ez? Hori. Eragiten ziren. Bueno. Ustez behintzat herritarren mesedetan. Ja. Komatxo... Bai, galdetu barko benieke, bai. Bai, hori da. Eta ala ere, Erromako hau ez da historiako burbuila zarrena. Lehenengoa, behintzat horren berri daukaguna, Mesopotamian izan zen. Bai, esaten nun ba. Eta zehazki nun, Mesopotamian, Babilonian. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered. Barkatuko jazu, baina abesti hau berriro sartzeko aitzakia behar nuen. Bai. Barkatuta zaude. Babilon da Waterloo berria. Eta torren demoraldirako beste abesti errepikakor bat ere... Fetitxe bat, berdazu. Bai. Bueno, pentsatuko dugu. Kontua da, Babilonian gaudela, duela 3.750 urte, gutxi gora bera, eta hor sortu zela burbuila bat. Produktua etzen etxe bizitza izan, tulipanak ere ez, beste produkto... Antzinaroan oso salgai ezaguna, eta gero aro modernoan are ezagunagoa, esklaboak. Bera. Bai. Osea, gu. Bai. Jendea. Bai, jendea. Atzera goia zin da, gu. Kontua da, duela 3.750 urte gutxi gora bera, Hammurabi erregeak 282 legez osatutako kodea jarri zuen indarrean, Hammurabiren kodeaneko ezaguna da. Bestea beste zigorretan begia truk eta talioiren legea... Hor zeuden, Bai. Hor zeuden, baino lege aurrerako jagoak, nolabait ere esateko, ere biltzen zituen, adibidez errugabetasun presuntzioa, aintzat hartu zen lehenengoz, kode horretan, eta esaterako dibortzio kasuetan emakumei gero luzaroan eukatuko zitzaizkien eskubideak atortzen zizkien. Jo, luzaroan. Hammurabi, bai, oso luzaroan. Mende puska bat, Hori, 3.750, 3.750 urte. Gutxi gora bera. Urte bat gora, urte bat bera. Bai. Eta kodearen beste lege batek esklabotza voluntarioa mugatzen zuen, gehienez 3 urtera. Esklabotza voluntarioa. Nego kontzeptu berezia da. Etxe bizitza eskubidea eta merkatuko salgaia bezala, ez? Bide batera, pues hau esklabotza voluntarioa. Bai, neko, kontrasankorra dirudi, eta da, kontzeptua. Baina Mesopotamian, herritar librek zorrak kitatzeko tarte batean esklabu moduan lan egiteko aukera zuten. Hori gaur egun ditzen da lantokira jotea, ez? Bai, lana. Motzean. Lan kontratu bat izan. Hori, lan kontrata. Bai. Ekintzaile izatea. Bai, uste din dela pausoak, simplifikatu. Ja. Bai, zuzenean. Babiloniaren garaian, zorra oso arazo larria zen, eta aukera hori, esklabo izatearen atarte batean, asko erabili zen. Asko ez, gehiegi esango genuke, burbuila sortzeraino, ez? Lehenago, sumertarren aroan, mailegu emaile nagusiak, ez? Bankari edo nagusiak, templu erligiosoak ziren. Noles ba. Baina gero, garai ezagunkorragoak eta ez, iritsi zirenean, mailegatzaile gehienak pribatuak izan ziren hortik aurrera. Oholtxotan idazita aurkitu diren datuen arabera,
tenpluek, ez, sumertarren garaian eta 103% interesa kobratu izuten gehienez. Ostra, Katalunia bezala. Bai, Ez, Pujolen garaian. 103%, bai. Baina mailagetzaile berriek aldiz 122% interesera iritsi ziren. Egungo bezatik gertu. Bai, hori da. Eta gainera, epeak asko estutu zituzten. Badira, jasota, ez, zolako goltxotan eta idazkunetan, 2 hilabete eskaseko epeak. Hau da, imaginatu, interesa 122% eta 2 hilabeteko epea. Bai. Gerta daiteke gaizki. Baina egia da, diferentzia zeudela. Hau da, aberatsentzat, interes baxuagoa zeuden eta epe luzeagoak. Ja. Logika guztien arabera. Bai. Gehien daukanak, Denbora gehiago behar du. Hainbeste maite eta asko duen horretik bereizteko. hori da. Pero prozesu Bai. traumatiko hori Bai. pasatzeko. Epe luzeagoak 5 urterainokoak. Osea, 2 hilabetetik 5 urtera, bai. Orduan, herritarxeek kondizioetan, badintzaietan, beste remerik ez zuten izan, esklabotzara jotzea. Eskorta voluntarioa. Hori da. Nine etelako gustatzen zaidalako. Bai. Probatzeko. Hori da. Bizitza aukeratzea da. Bai. Hori, mailegu emailentzat, jakina, pagotxa zen, ez? Interesa handiak, eta gainera doako eskulana erraz lortzen zuten. Gainera, gehiago aberasteko, zorrak bitartekoi edo 3. saldu izizkieten, ez? Gehienetan, beste herritarra beratxei eta beste mailegutzaile batzuei. Horrek, guztiak burbuila moduko batera egin zuen, eta gaur egun zor pakete esaten diegunen bidez, ez, pues hori lortu zuten. Bestea, zabor zorrak ere, bazeuden. Zor asko ordaintzea ezinezkoa zen, eta orduan, pues, zabor zorrak ere sortu ziren. Eta... Oso kontzeptu aktualak. Bai, eta gero zerratu zen, zabor zor hoiekin, azkenean, esklabo voluntarioek, berriro askatasuna lortzeko, ordaindu inbertzuten. Zer egite zuten, beste mailego bat eskatu. Berriro esklabo eta voluntarioaren bitartez? Eta gero oraintzeko igual, azkenean gurpil zorotik ezin dezu irten. Eta hau guztia, datu hauek eta jakin ziren edo hasi ziren jakiten 20. mendearen lehen erdialdean, 1922 eta 1934 urteen artean, Ser Leon Arbuli arkeologoak Urririan indusketa lanak egin zituen, eta ikusi zuen Sumerren amaieran eta Babilonia raroaren hasierari zegokion geruza horretan auzo berri bat zegoela. Irizarretik kanal batek bereizten zuen auzo berri hori, etzukan jauregi handirik, hau da, bazekin etzirela errege familiaren edo nobleziaren jauregiak, beraz etzirela hor bizi, baina bazituzten luxu batzuk edo ezaugarri batzuk auzo txiroetan aurkitu ez zituenak, ez? Pues solairu bat baino gehiagoko eraikinak, komunak eta horrelakoak, ez? Hau da, aberats berrien auzoa topatu zuen, ez? Babilonian. Eta besteak beste ikusi zuen idazkunetan eta auzo horretan bizi zirela Dumuzima Gamil enpresaria eta Xumi Abila bere bazkidea. Dumuzi Gamil. Bai. Xuberuko herri bat emateu. Barkatu. Bi hauek, ez, bi bazkide hauek okindegien eta gari hornikuntzaren negozioan aritzen ziren, baina mailegutzan ere bai. Eta orduan lehengoaren etxean negozioen kontabilitatea eta gutun mordoa aurkitu zuten, eta beti bezala goltxotan jasota, ez, idazkera uniformean. Eta orain arte aipatu ditugun datu gehienak, interesak, kopuruak eta horiena horti datoz, bai. Aberats berrien auzo horren arrastoetatik. Bueno, betu zendo. Compro un pisito de 3 habitaciones, vendo el pisito y con la plusvalía compro una casa de 5 habitaciones, vendo la casa y con la plusvalía compro un chozazo de 10 habitaciones para ponerla en alquiler vacacional, vendo el chozazo y con la plusvalía me compro una isla para tomarme la Bartola. Especular, es espectacular, especular, es espectacular, especular, es espectacular, especular, es espectacular.
Bueno, lehen eta orain zorrak bizi gaitu. Hori da, bai. Baina, espekulatzaile berri hoientzat pagotxa zela esan dugu, baina babiloniar ekonomiarentzat zor pilaketa hori oso txarra zen. Azkenean, zorpetutako esklabo voluntarioek beren ohiko lana utzi behar izan zuten, ez? Nekazariek lurrak landu gabe uzte zituzten, artisauek ez zuten lanik egiten, ez zuten ezerreko izten, merkatari txikiek ere negozioak eteten zituzten, eta ekonomia geldiarazi egiten zen, eta gainera zorrak askotan ordaindu gabe geratzen ziren. Orain esaten duenak enpresariek lana sortzen dutela eta zera, aberastasuna, bai. Nolan mantentzen da honetan. Hemen, zein da? Esklabok, egiten du mantentzen du ekonomia. Bai. Esklabo asalariatuk, erran nahi beta, kasuntan. Eta gaur bezala orduan ere, azkenian, gutxi batzuk aiziren aberasten, baina artifizialki. Ez, sortzen dan aberastasun hori ere, ez da reala. Bai, aberastasunan gehienetan, abere hitzaiak enduzuten zenetik hitzetik ja dena da digito, ez? 0 eta 1. Kontua da, orduan ere burbuilak ezin zuela betirako iraun, eta hori, aipatu dugu hasieran, Hammurabiren kodeak esatzen zuela 3 urtera mugatzen zuen, eta hori zaitzen lehenengo neurrietako bat, ez? Hori, krisi ekonomiko hori apaltzeko. Baina beste agintari batzuk neurri gogorragoak ere hartu behar izan zituzten, eta batzuk zuzenean zorrak baliagobetu zituzten. Hori egintzuna adibidez, Lasako Rimsin erregeak. Rimsin. Bai, errege horrek Babiloniako hainbatiri kontrolpena izan zituen, gero hain zuzen Hammurabik mendean hartu zuen arte. Eta Rimsinek zorrak barkatzeko sistema zorrotza ezarri zuen, eta, klaro, bankari berriek, espekulatzaileak berehala nabaritu zituzten neurri horien ondorioak, eta lehen esan duguna, Ubileik ur irian duela mende bat gutxi gora bera egindako indusketetan, aurkitu zuen auzo, berri hori, aberatsen auzo hori, ikusten da hortik aurrera Rimsinen neurriak eta urrengo urteetan guztiz gainbera egin zuela auzoak. Abandonatu egin zutela, eta beraz, aberats berri horiek edo desagertu edo berriro pobertu zirela, eta... Base pena. Bai, ez da pena hundia mandizu, bai. Bai. Egia da aldeak alde, bai Erromakoak, bai Babilonakoak gaur egungo burbuilen, antza badaukatela, baina agian desberdintasun nagusi bat aipatzekotan da agintarien erantzuna, ez? Bai. Hau da, duela 4.000 urte, duela 2.000 urteko agintariaiek erabaki zuten teorian behintzat ekonomiaren, baino herritar guztien aldeko neurriak hartzea, eta ez bankuak erreskatatzea. Bueno, Emilio Ibarra eta Neguriko kasta oia, ez zen Babilonia zarreko resortetara joango porretan. Hori izango da, bai. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.